Arratsalde-on guztioi, beste urte batez zehazkako irakaslek desobedientziara joko dute aurten ere. Azterketak euskaraz egiteko eskubidea ukatu zaienez ikaslei, brebetako azterketak zuzentzeari uko egingo diote irakasleek. Hurrengo asteetan izango diren gainerako ekintzetan ere parte hartzera deitu dute. Eta aurten indar berriturik du garela. Borroka aspaldikoa da, orain brebeta zientzian historia honekin 2017tik ari gira, eta gero eta indar gehiagorekin ari gira. Aurten bai egia da, errepikatzen dugu jazko desobedientziarako deialdi hori, baina indar handiz entzunen dugula pentsatzen dugu. Zuzenketarat ez joitea, gure ikasleekin elkartasunez, horiek euskaraz egiten dute, ez zaie zuzendua, beraz guk ez ditugu zuzenduko beste ikasleen brebetak. Balio ez duena da deus ez egitea, eta egiten den guziak lotzen dira gauza guziak elgarrekin, burasoen ekimenak, saskarenak, negoziaketa, ekintzak, okupazioak, desobedientziak, guzti hori uztartuz, ene ustez, gu irabazteko esperantzarekin ari gira borrokan. Elkargoak euskaraz izeneko ekinbidea aurkeztu dute Bilbao Metropoli 30 elkarteak, Eusko Jaurlaritzak eta Bizkaiko Foru Aldundiak. 2011 geroztik Bilbao Metropoli 30 elkartea Basque Pro proiektuan ari da lanean, eta proiektu horretan elkargo profesionalen sarea sortu zuten. Bada sare horren egitasmo berri bat izango da elkargoak euskaraz, eta elkargoetan euskararen erabilera bultzatzea izango du xede. Josefina Lamberto hilda, Nafarroan oroimen historikoaren alde lan gehien egin duten figura esanguratunetako bat. Atzo hil zen errukietxean 93 urte zituela. Todos estos recuerdos no los he borrado nunca. Y eso que dicen que hay que perdonar, yo digo que no. No perdono. Berak komentatzen zigun, egunero kontatzen duela bere historia. Ez duelako ahaztu nahi. Ez du hil nahi bere historia ahaztuta. Que éramos 2000 personas en el pueblo y ya faltaba gente. Y decía, cualquier día de estos vienen y nos cortan la cabeza. Subieron con la metralleta a la habitación donde estaba mi padre y le obligaron a levantarse. Mi hermana, como ya estaba expectativa de lo que estaba pasando, pues se levantó y dijo que ella también quería ir a ver lo que le hacían a su padre. ¡Hala, pues ven! Y la cogieron y se la llevaron. Nos preparó el desayuno a mi hermana y a mí, yo con 7 añicos y ella con 10. Pues fuimos a llevar el desayuno y los guardias que estaban en la puerta nos dijeron, tu padre ya no necesita, ya no está aquí. Habría pensado que iba a ver lo que le hicieron o lo que le hacían y volver, porque yo no hubiera pensado que me iban a matar. Nafarroatik mugitu gabe hauteskundetarako urtebete eskaz falta den honetan, besteak beste, inkestek erakusten dute eskuina gehiengo osotik urrun dagoela. Datorrenari begira aurki daitekeen testuinguruaz galdetu diogu Martzelo Diaz kazetariari Eguerdiko magazinean. Nik uste, handikan urtebete geratzen da, inkestetaz ari gara hitz egiten, baina nik uste sort daitekeen panorama nahiko antzekoa izango dela. Orain arte
eskubiak ez dauka gehiengo osorik Nafarroan, eta horren aurrean alternatibak osatzeko aukerak zabaltzen dira. Egun PSN-ren inguruan, edo PSN lidergoa duela Nafarroko gobernuan, baina beti ere beste hainbat alderdiren sostenguarekin. Espainia, gobernu espainialaren antzera ere Nafarroan beharrezkoak dira akordio zabalak, eta akordio zabalei esker lortzen da eskubiak bere ez inposatzea. Iruñean berriz arrabotza sortu du San Ferminen jaien antolaketa instituzionalak. Talde feminista irten zen jaiei begirako berdintasun batzorretik kudeaketa eskasa salatuta. Udaleko Euskal Herria Bilduko zinegotziek ere prentzaurrekoa egin zuten eta Maia alkateren jarrera gaitzetsi zuten horretan. Gaurkoan PSN izan da San Ferminei buruz gobernu taldeak egindako kudeaketa kritikatzeko prentzaurrekoa antolatu duena. Gurean, eguerdiko magazinean, herri San Ferminak ekimeneko kideekin konexioa egin dugu. Izan ere ez da txosna gunerik egongo 2022ko Iruñeko San Ferminetan. Paula García. Iraileko San Ferminen mailan, udalak proposatu zuen, ireki zuen email bat, edozein pertsonak proposamenak egin ahal izateko aurtengo San Ferminei begira. Guk aurreikusten genuen ez aurten zailtasunak izango genituela txosnaguna montatzeko, udazkenean bidali genien herri San Ferminen proposamena zela bai Errekoletas plazan eta bai plazan egitaraua antolatzearena, aurreko urteetako dinamika berdinarekin jarraituz. Apirilean jaso genuen udalaren email bat, galdetu zea aurten zerbait egiteko asmoa genukan, baina jadanik aurrera dizuguten ezinezko izango zela ez Errekoletas plaza, zo plaza erabiltzea. Horren aurrean bilera bat eskatu eta beste proposamen batzuk jarri genituen mahai gainean, hala ere udalaren erantzuna ezezkoa izan zen berriz ere. Aldaketa aro betean da hirigintza jasangarritasunaren ikuspuntutik eta datozen urteetan Bilbok izango dituen aldaketei heldu die nora bete Bilboko udaleko mugikortasun zinegotziak. Aldaketa egunero ikusten ari gara, eta gure apostua beti izan da jasangarritasunaren aldekoa, beraz, bai garraio publikoak sustatzen dugu, bizikletaren erabilera, gure autobusak gero eta jasangarriagoak dira, eta horretan gabiltza egunero hiri osasungarriagoa izateko. Bestaldetik, Eusko Jaurlaritzak Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako lurzorua babesteko 2030erako estrategia onartu du, eta 79 ekintza definitu ditu abiapuntu gisa. Arantzea Tapia, Eusko Jaurlaritzako ingurumen sailburua. Orain arte egin izan ditugu lurzoruak babesteko gauza desberdinak, baina estrategia integral bezala lehena da Euskadin onartzen duguna eta estatuan ere ez dago beste bat. Estrategia honek nolabait 2050 urtera nolabait lurrak era jasangarrian kudeatzeko asmoa du eta epemuga bat badu tartekoa 2030 urtea izango dena. Eta zentzu horretan nahi duguna da hori lurrak era jasangarrian kudeatu eta aldi berean baliabide natural guztiak jasaten dituen mehatxuei aurre egin eta pertsonen osasuna eta etorkizuneko belaunaldientzat epe luzerako dituzten funtzioak bermatzea. Europar Batasunaren planei helduta berriz EH Bilduk legea aldatu nahi du autokontsumorako eguzki plakak eta auto elektrikoak kargatzeko instalazio lizentzia eskatu gabe ipini ahal izateko. Erkidego gehienek aldaketak egin dituzte, obra lizentzia hauek saiesteko, eta Nafarroan adibidez, guk bultzatuta aurreko urtean, hirigintza legea aldatu zen hori legeztatzeko. Euskal Autonomia Erkidegoan aldiz, orain arte ez da legea aldaketarik egin, autokontsumoa oztopatzen duten trabak ezabatzeko eta uste dugu iritsi dela ordua. Aurkezten dugun lege hau, xumea, simplea, baina oso eraginkorra dena, autokontsumorako diren eguzki energia aprobetxekotzeko instalazioei, baina ez bakarrik hauei, baita ibilgailu elektrikoak kargatzeko etxeetako instalazioei ere, udal obren lizentzia
derrigorrezkoa ez izatea bermatuko du, lizentzia honen ordez, erantzukizunpeko adierazpena edo aurretiazko jakinarazpena ezarriz. Bi proiektu eoliko jarri nahi dira Gipuzkoan, Urretxu eta Zumarraga inguruan, hain justu Oleta eta Irimo mendietan, Udan Earbeo Ordizia. Urretxuko udala Irimo eta Oletako parke eolikoen aurka agertu da aho batez EAJ eta EH Bilduk eta PSek Urretxuko udaleko 3 alderdiek 2 testu adostu dituzte parke eoliko bakoitzaren inguruan bana eta Eusko Jaurlaritzari igorri dizkiote 2 testu horiek. Parke eolikoak Green Capital Power enpresak eraiki nahi ditu eta Irimo inguruan 2 errota ezarri nahi ditu eta Oleta eta Samino mendien artean 4. Dorre bakoitzak 115 metroko altuera izango du eta horiek eraikitzeko 5 metro zabalerako pistak eraiki edo egin barko dituzte. Eta aipatzekoa egitasmoak Azkoiti, Azpeiti, Urretxu, Zumarraga, Ezkiodo eta Itsaso herriei eragiten diela, izan ere energia haize errotetatik estazio elektrikora garraiotzeko dorreak eta kableak eraiki beharko dituzte. Eta bi parke eoliko horien xehetasunak ezagututa, esan bezala Urretxuko udala aurka agertu da, 2 parke eoliko hauen aurka agertu da eta adierazi dute inguruko mendietan izugarrizko kalteak eragingo dituela. Nafarroan, sorgailu eolikoen palak birziklatzeko planta bat eraikiko dutela iragarri dute. Iberdrolak eta FCC Ambito enpresek sorgailu eolikoen palak birziklatzeko planta eraikiko dute Nafarroan. Eskala industrialean lan egingo duen Europako lehena izango da eta lehen instalazioetarako 10 milioi euroko inbertsioa ezarri dute 2 enpresek. Eta hamarkada honetan zehar 100 lanpostu sortuko ditu zuzenean edota zeharka. Lantegiaren kokapena oraindik zehazteke dago, baina Nafarrako hegoaldean kokatzea aurre ikusten da, bertan gainontzeko parke eolikoekin konexio egokia izango duela uste baitute eta gun estrategikoa dela deritzote. Proiektuaren helburua sorgailu eolikoen paletako osagaiak birziklatzea izango da eta birziklatze prozesuko hainbat etapa hartuko ditu planta honek bere barnean. Aurreko tratamendua eta prestaketa hondakinen garraioa eta birziklatutako produktuen merkaturatzea. Ukrainako gerrak asko eragin du zerealen esportazioan. Orain baina badirudi akordio batera iritsi direla Errusia eta Ukraina portuak desblokeatzeko. Zerealen prezioa izugarri igo den unean iritsi da Ukrainako portuetatik zereala esportatzeko Errusiak eta Ukrainak adostu duten akordioa Turkiaren bitartekaritzarekin. Bestalde, Sergei Shoigu, Errusiako defentsa ministroak astarte honetan ziurtatu duenez, Ukrainako hegoaldeko Berdiansk eta Mariupol hirietako portuak prest daude eta lanean ari dira zereal horiek esportatzeko, aipatzeko gainera otsailaren 24tik blokeatuta zeudela portu horiek. Horiek horrela Errusiako defentsa ministroak atzo ziurtatu zuenez, portu horietatik mina jada kendu dituzte. Eta esanguratsua Ukrainako gerra ere, Euskal Herrian eragin egiten ari dela, esaterako hemen aurrean dugu Madalena hau egiteko, garia asko kekartzen dute Ukrainatik esportatzen den gari hori erabiltzen dute eta hemen Ordizian azokango da eta okinek esan digute ikaragarri igo dela, 130 igo dela gariaren prezio eta horrek ere salmentetan izugarrizko eragina du. Europako Batasuneko 27 kidek akordio bat lortu dute USB-C motako kargailu bakar bat eta unibertsal bat ezartzeko. 2024ko udazkenerako Europar Batasunak telefonoentzako kargailu bakarra izan nahi du. Gailu elektriko gehienetan ezarriko da eta ordenagailuen kasuan 2028tik aurrera ezarriko zaie behar hori edota arau hori. Ordutik aurrera fabrikatzaileek beharrezkotzat izango dute kargailu hori beren gailu ertain edota txikietan ezartzea eta besteak beste telefonoetan, tabletetan, liburu elektronikoetan, kamera digitaletan, aurikularretan edotak bideokontsoletan ezarri beharko dituzte. Kargagailu bat mugikorrerako, beste bat tabletarako, 3. bat kamera digitalerako, bideokontsolarako, entzungailuetarako eta Europak aski dela dio. Europar Batasunak erabaki du USB-C modako kargagailu unibertsal bat ezartzea gure bizitzan aro digitalean 2024ko udazkenetik aurrera lagun ditugun gailu guztientzat.
Baina gailu elektroniko guztietarako kargagailu bakarra izatea ez da abantaila bakarra. Thierry Breton Europar Batasuneko barne merkatuko komisarioak azaldu duenez, arau berri honek 1000 tona hondakin elektroniko aurreztuko ditu urtean. Eta hori arau bakar baten bidez. Gainera urtean ia 200 kilo CO2 murriztuko lirateke. Alegia 10 milioi smartphone eta 2600 tona lehengai. 2,600 tons. Eta badakigu gaur egun lehengaien egoera inoiz baino kritikoagoa dela. Raw materials more than ever. Araudiak alferrikako erosketak eta materialak alferri galtza saiestuko du. Estandarizazio horretatik libratzen dira ordenagailu eramangarriak, errele adimendunak eta USB-a bere tamainagatik jasaten ez duten gailu txikiak. Europako kontseiluak eta parlamentuak formalki berritsi behar duten akordio horretara iristeko, oraindik USB-C erabiltzen ez duten Apple bezalako enpresa boteretsuen erresistentzia gainditu behar izan da. Hain justu oraingoz Applek ez du Europako araudi berriari buruzko adierazpenik egin, baina duela gutxiko zenbait filtrazioen arabera, 2023ko iraian hasiko da USB-C sarrera bere mugikorretan jartzen. Pedro Azpiatu Jaurlaritzako ekonomia sailburuak planteatu du Espainiar estatuak Bruselari 70.000 milioi euroko maileguak eskatzeko aurkeztu behar dion errekuperazio planaren erantzkinaren diseinuan parte hartu ahal izatea. Europako funtsek errotik egokitu behar dute gure ekonomia eraldatzeko prozedura. Enpresa txiki eta ertainek ekimen honetan parte hartuko dutela ziurtatu behar da. Eta ekimen horrek espero diren ondorioak izango dituela hazkundeari, ekintzailetzari, enpresa berriak irikitzeari edo enpleguari dagokionez. Ezinbestekoa da ikuspegi egokia izatea. Idoia Mendia, bigarren lehendakari orde eta lan eta enpleguko sailburuak gaur ziurtatu duenez, enpleguaren euskal legeak lehen aldiz arautuko du lan baldintza eta kalitatezkoa. Eta gizarte giza berdintasunaren eta lehiakortasunaren arloan daukagun erronka handinari heltzeko balioko du. Baina gainera euskal lege batean lehen aldiz lan duina eta kalitatezko enplegua arautuko ditugu. Eta Espainian ere lehen aldiz prestakuntzarako eta lan orientaziorako eskubidea garatuko dugu. Eta gai hori estrategikoa da, bermatu egingo baitu pertsona guztiek beren enplegua hobetu ahal izatea eta enpresa guztiek lehiakorrak izateko behar dituzten profilak izatea. 3 greba egunera deitu dute Bizkaiko metalgintzako sindikatuek. Bizkaiko metalgintzaren lan hitzarmenaren negoziazioek blokeatuta daramate aste batzuk. Bada ekainaren 23 eta 30 eta uztailaren 1 grebara deitu dute sektoreko sindikatu nagusiek, sektoreko gainontzeko sindikatuekin batera. Pirinioak argituz autodeterminazio eskubidea nazioarteko jokalekuan jarri nahi du gure eskuk. Lehen aldiz Euskal Herriko eta Kataluniako subiranistek mobilizazio herritarra egingo dute batera. Hilabete bat baino gutxiago barru uztailaren 2an, Euskal Herritarrek eta Katalanek Pirinioetako 300 gailur baino gehiago argiztatuko dituzte ilunabarrean. Gure eskuk, Biltzar Nazional Katalanak eta Kataluniako txangozale erakundeen federazioak antolatu dute egitasmoa. Omiun kulturan eta artistes de la República elkarteen laguntzaz eta etorkizunean elkarlanean jarraitzeko aurrekaria izatea espero dute. Bestalde emakume bat hilda eta 9 pertsona larri zauritu dira Berlinen, auto batek harrapatuta. Maar opening is meestal zo'n 4,50 toch? Stilstand gekomen in de pui, in de gevel van een Douglas drogisterij. Ihre Arbeit ordentlich tun können. Wir haben, das ist vielleicht auch nochmal wichtig, eine
ist. Denn zum Tathergang selber gibt es immer noch viele Unklarheiten. Ganbila antzerki testuen bildumako erradikalak eta soka liburuak aurkeztu dituzte Donostiako Tobako Daiz liburu dendan. Izan ere, Ganbila proiektuak Euskal Teatroaz ikuspegi zabala ematea du helburu. Beti da, izugarri pozgarria Ganbilarekin plazara etortzea eta gaur ere, hala da. Erradikalak liburuari buruz hitz egingo dugu, hemen ditugu egileak. Ane Gabaka Maioz eta Beatriz Zabalo Jokiegi. Erradikalagarako gidoia, gineneko gidoia, eta gero erroak, erraiak, tripak eta dardarak deitu diogun beste atal bat. Nik ez daukat nire burua idazletzat, inondik inora. Esango nuke ez da zineman ere, nolabait batzutan behar dudalako edo idazten ditut gidoiak, eta kasu honetan alea izatea eskuartean, eta partekatu izatea oso polita da. Baina ez dela, guk egin genuen ura Fernando Tanjaka, Iñakirekin hori ziurrenik testu guztiek, baina oso soila da horretan, ez dezu eta bai irakurri nahi dituzkela Allende Arnaiz Garmendiak egin duelako azaleko irudia, oso eder. Duen jarrera horrekin. Nik ez da zentroan egon, ere nahi, hartu da ezak. Jakin mina piztu dit. Adingabeak, sare sozialetan euskarazko edukiak sortzen, editatzen eta elkarbanatzen ikasteko programa da Hala Birala. Euskaren etxean antolatuko da 11 eta 12 urte bitarteko adingabeentzat. Ekainaren 27-tik 30-era. Guztira, 320 plaza eskainiko dira. Azkue Fundazioak eta Bilboko Udalak martxan jarritako programak betuber ordezkatuko du. Adingabeak sare sozialetan euskarazko edukiak sortzen, editatzen eta elkarbanatzen ikasteko programa da Hala Birala. Euskararen etxean antolatuko da 11 eta 12 urte bitarteko adingabeentzat, ekainaren 27-tik 30-era. Guztira, 320 plaza eskainiko dira gainera. Azkue Fundazioak eta Bilboko Udalak gazteentzako Hala Birala programa jarri dute martxan. Izan ere, aurreko edizioetan, YouTube plataforma besterik ezen lantzen eta esparru gehiagotara zabaltzea erabaki du Udalak. Instagram, Twitch edo TikTok landuko dituzte besteak beste. Gazteek gehien erabiltzen dituzten sare sozialak hain zuzen ere. Bada, Euskaren etxean 8 tailer egingo dira eta egun bakoitzean 2 saio izango dira. Bata goizez, 10-etatik ordu batetara eta bestea arratsaldez, 3:00-tatik 6:30-etara. Tailer bakoitzean, 4 talderatuko dira eta bakoitzean 10 parte hartzaile izango dira. Gaur egungo joerak eta erreferenteak hartuko dira aintzat, baina batez ere euskarazko edukiak elkarbanatzen dituztenak nabarmenduko dira. Horrela, edukiak sortzeko teknikak eta gogoeta kritikoa landuko dira. Izen ematea Bilboko Udalaren web orrian egin behar da. Eta izen emateko epea ekainaren 13 arte egongo da irekita. Bilboko ikastetxeetan bertsolaritzaren lanketa urteetan zehar eginda, eta Mundu Bat Bertso izeneko proiektua da horren emaitza. Koldo, hombre! Bilboko ikastetxeetan bertsolaritzaren lanketa urteetan zehar eginda. Mundu Bat Bertso proiektua da horren emaitza. Bilboko Udalaren Bizkaiko Bertsozale elkartearen eta ikastetxeen arteko elkarlanari esker sortu den proiektua da. Helburuak ikastetxeetan ahozkotasuna landu, euskararekin jolasteko aukerak eskaini eta bertsolaritza ezagutaraztea dira.
Era berean ikasleek egindako ekoizpenak jende aurrean plazaratzeko trebetasunak lantzen dira eta horretarako baliabideak ematen dizkiete. Proiektu honetan baitan ikasturte bukaeran ikastetxeen arteko topaketa antolatzen da urtero. Azkenengo 2 urteetan COVID-19ak jarritako mugak direla eta beste modu batean eman behar izan diete bukaera ikasturteari eta honetarako ikastetxe guztietan emitituten online topaketa antolatu da. Josu Telleria irakaslearen gidaritzapean etxaun leku eonintzen beita Oiana Bartra eta Janire Arrizabalaga bertsolariak aritu dira kantuan. Bilboko Euskara Zinegotziak Koldo Narbaizak mezua helarazi die ikaslei eta Bilboko bertsolaritza irakasle taldeak ere hartu du parte topaketan. Honetaz gain Elena Caballerok Labasuk, Nerea Lizaldek Itziar Ituñok eta Nerea Ibarzabalek erronka bana jarri diete ikasleei. Ikasleek erronka hauek erantzun behar izan dituzte eta txapelketa honetan talde irabazlea Gabriel Aresti Haur eta Lehen Hezkuntzako ikastetxeko 6. B taldea izan da. Amaitzeko ikastetxe guztien artean iaz osatu zuten Bilbok irabazi abestiarekin eman diote bukaera aurtengo bertso topaketari. ¡Aupa Bilbo! Venga, txaloak! Venga! Guk asko maite dugu Bilboko hizkuntza. Bilbo Zaharra Euskaltegiak urtero antolatzen duen klasikoen 15. irakurketa jarraitua Jamon Zaizar Vitoria idazle Donostiraren Martutene eleberriari eskaini zaio. Halako izenak ez du islatzen auzoak jasan behar izango zuen bilakaera. Hobeto islatzen du zalantzarik gabe 1958an Martuteneko kartzela esango zitzaion espetxea eraiki izanak. Gaur egun ezaugarri industrial nabarmeneko ingurunea da. Lehen aipatu dugu Josefina Lamberto hilda, oroimen historikoaren defendatzailea eta Marabillas Lambertoren aizpa. Bada berritzarrak taldearen Marabillas abestirekin agurtuko zaituztegu. Besterik ez duraldetik gogoratu une oro aurkituko gaituzuela zuzenean ala nahieran hamaika.eus atarian. Ondo izan. Thank you.